Ongi etorriak Buktegiren elkarrizkateara, literatur elkarrizketa kronologikora. Gaurko saioan, aurreko saioko elkarrizketatuak, hau da Arantxa Iturbek, Arkaitzkan hori elkarrizketa bat egingo dio. Gozatu elkarrizketaz. Bueno, Arkaitz, aurrekoan justu toki honetan itxara borda egon zen eserita, eta zutitu aurretik esan zidan, bazeukala jakin min bat. Ez dakit inbiriaz edo inbitatzeko asmoz edo. Esan zidan, galdiozu Arkaitzi, hain gaztetatik idazlea izateko erabakia hartu izana eta oraindik horretan jarraitzea, ea zer moduz daraman? Ondo, baina egia da goiz hasten dena, goizago zahartzen dela, ez. Inpresio hori daukat. Eska bat, bertigo sensazio hori edo 20-25 urte pasa dira lehenbiziko liburu haiek eta atera genituela, eta badago horrelako urruntze edo arrostasun sensazio bat ere. Baina, bueno, momentuz behintzat amurik ez. Momentu bakarraren ere ez? Ez, egia da, segurazki nik izan nahi nuen edo amesten nuen idazle mota hori naizela horretan bilakatu. Zer amesten zenuen? Ba, behar da 20. mendeko idazle bat, ez? 20. mendeko idazleak ziren bezala. Idazle abuardilatuak, idazle Parisen hilabete batzu pasa ondoren oso beraien munduan pakean uzten zituztenak, oso bere kaxa bizi zienak, irakurri eta idatzi beraien bizitzaren funts nagusia izango litzatekeen idazle mota hori, ez idazle multitasking bilakatu garen hori, ez? Asko aldatu da, sensazio daukat gure ofizioare oso dekadentea dela. Behar bada garai batean, duela 25 urte zeukan, ez dakit nola esan, ez dut esango zentralidadez, ez dut uste inoiz idazlearen ofizioa zentrala izan denik, baina lehen zeukan hori, esango nuke ez daukala. Ez dakit, prestigioa, esan dezagun prestigioa, esan dezagun aintzakotzat hartu izatea, edo liburuak berak, ez? Entretenimenduaren munduan galdu du leku bat, horren pixkat figura pintoresko bihurtu da gaurrengo idazlea. Bakarren bati justu igual deigarria egin zaio zuk hori aipatzea, ez? Ze izango zara momentu honetan Euskal Herrian dauden idazleetatik ez dakit prestigio gehien daukana, baina bai bintzen multitasking horretan eginkizun gehien dozkana eta gehien agertzen dena. Gertatzen dena da gure hontan, eta hori da polita baita ere, esango nuke Euskal Herrian edo kultura txikietan periferia eta zentrua ez bakarrik oso gertu daude, baizik eta nahastuta daudela, ez? Modu iaia rizomatiko batean edo bapatean sensazioa daukazu halako zentralidade batena eta bapatean zaude periferia era batekoan, ez? Zaudute gaztetxea eta kursalaretoa oso gertu daudela elkarrengandik eta gutxi gora bera batean zaude egun batean eta bestean eta hori da behar bada gure herri honetan polita ere, ez? Oso zoru mugikorra dela. Gure behitu zaiogun horrena egozu prestigio edo oso parregarria da. Eta ondo dago, geure buruarekiko ikuspegi ironikoago bat eman diezagulako, ez? Eta gure lana oso serio egiten dugu, baina gero badakigu gure burua seriogi ez hartzen ere. Eta hori ahalmentzen du honek, ez? Momentu batean egoteak horrelako badirudi ez dakiz eren ezaren puntaren puntan eta hurrengoan egotea ezaren erretaguardian. Eta zuri idazle bezala, bi eszenatoki, pixkat karikaturizatu dituzun bi eszenatoki beritatik, zeinetan sentitzen zara idazleen, erosoen? Ahalik eta bazterreren, ez? Zenbat ez da bazterrerago hobe, esango nuke, idazle batentzat, idazle batek egon beharko luke, nire ustez, nik horrela ikusten dut, ez? Pixkat, bazterrean eta begira, bazterrean eta adi, ez? Nik uste hori dela idazle batentzako lekurik egokiena, ez? Molestatu egia ez den leku batean albada, perspektiba on batekin, baina ez modu oso ikusgarri batean, ez? Iruditzen zaite, pixkat, idazlea edo kulturaren funtzioa, ez dakit konparatzen zuen zaldiarekin, ez? Xaketaulako zaldiarekin, ez? Aukera daukazu bi albora egiteko bat aurrera, bi aurrera eta bat albora. Baina beti dago bikoiztasun hori. Ez beti modu xuxen eta hortan baizik eta puntu zeiar hori gustatzen zait. Gatozen 20. mendeko idazle hartara. Zuzenbidea ikasi, baina bidea zuzen ikusi zenuen ja beste bat zela zurea.
oso gazteia talde banda bat sortu zenuten, Lubake banda, egin arkeologia pitzin bat. Bai. Nola daukazu gogoan? Garai hartako zer daukazu gogoan, edo zer arratzen zaitu oraindik? Nik uste dut, batez ere sortu zen, talde harreman horretan sortu zen giroaz, ez? Gauza askotaz konturatu ginen elkarrekin, edo gauza asko elkarrekin eginda ikasi genituen, edo gure testua jartzen genituen jendearen aurrean frogatzen genituen, ez? Honek funtzionatzen du, honek ez. Hau gaizki irakurri diagu, testua ona du, baina ez zuan ona irakurri izateko, eta horrelako gauzak elkarri esaten genizkion, elkarrekin joaten ginen, bai, bazen pixkat musika talde baten antzekoa, eta autoan gogoratzen naiz behin, iristear geunden Arrasatera iritsi behar genuen, artean karneta bakarrak zeukan, orain uste ni bakarra naizela ez daukana, eta Ibonekin gindua zela halako batean esan zuen Ibonek, aizue Arrasatek ez dauka itxasorik, ez da? Eta Deban geunden, Debara iristear, eta horrelako abentura politak eta bereziki gogoan daukat maketa atatera genuela, gaur egun oso morbi bai dela arkeologia, ez? Baina kasete bat maketa batean eta guk etxean atera genituen kopiak, ez oso modu artesanalean, pletina bikoitza esaten zitzaion aparatuarekin, da oso gogoan daukandola joan ginen erostera kaset hutsak, eta 200 denda batean, ez? 200 kaset behar genituela. Dendakoa geratu zen horrela xokatuta eta esan zigun, hemen badara mazue diversioa aldi baterako. Eta hori hiltzatuta geratu zitzaidan, hemen badara mazue aldi baterako diversioa. Aldi baterako diversioa hori izan zen. Balio izan zizun esperientziak, ez da izertarako oso babesa sentitzeko, zuen musika talde hortako izar sentitzeko, talde hortako kantaria zinen zu, ez? Bueno, ez nuke ben ez izango, nik uste dut hor kantaria Asier Serrano zela, eta jarraitzen du izaten gainera, ez? Ez oso talde polita da ikustea ze bide egin duen bakoitzak, ez? Batzuk gehiago literaturatik, Asierren kasua izan daiteke, edo Ander Izagirre, baina Ander Izagirre gehiago igual kronikagile edo kazetariaren arlotik, Mikel Reparazek ere kazetaritzatik jo zuen, Arantxa Irigoienek antzerkia egin zuen eta iparraldean bere gauzatxoak egite. Eta orduan ikustea bakoitzak ze bide egin duen, ez? Denak daude gaur egun ere lotuta sorkuntzarekin edo sormenarekin erabatera edo bestera, ez? Etzen gure asmoa hortik 14 idazle sortzea, eskerrak, ez? Zu izan zinen ala ere lehendabizikotakoa argitaratzen? Lehenbizikoa Xabier Alda izan zen. Hana beste idazle bat reibindikatu behar dena eta oso izkutuan dabilena aspaldia, baina berak argitaratutako 2 liburu haiek, uste dute merezi duela berri irakurtzea baita ere. Baina zu izan zara karrera luzeena, egin duena eta konstanteena, esango dugu. Bai, latosoena esango luke beste norbait. Eta denetan saiatu dena, bai poesian, bai narratiban, bai ipuinak, bai kronika modukoak, bai novelak. Bai, historia kontatzea da funtsean, ez dakit. Nik uste dute harrapatu izan banu ginol bat, ginolera dedikatuko nitzala. Niretzako ez da hain garrantzitsua generoa baizik eta gauzak kontatzea. Egitea pixka bat gure eguneroko keinukera hau edo gure eguneroko hau hornitzea, oso azkardoan hau hornitzea historia, ez? Homo sapiensa dela izaki narratibo bat edo izan beharko luke, edo horrek ematen dio zentzua. Historiak sortzeak eta aldi baterako diversioa sortzeak, eta albada biak aldi berean sortzeak. Eta hortarako modu nahiko bihurriak sortzen ditugu, aitortu beharra dago. Aldi baterako diversio horretarako, batzutan sadiko eta masokista ere izan gaitezke. Arkaitzkano Jauregi, 1985ko abuztuaren 4ean jaio zen Lasarten. Zuzenbide ikasketak egin zituen, baina gaztetatik maite izan du literatura. Beste hainbat idazle bezala, Urruzuno literatur sarietan parte hartu zuen Kanok gaztetan eta ia urtero saritu zuten zegokion kategorian. 80. hamarkada mugitua izan zuen. 1983an Lubaki bandaren partaide izan zen Susa aldizkariak ezagutzera eman bezala. Eta ordutik idazle izateko erabakia hartu zuen.
3 sari irabazi zituen oso denbora gutxian. 1982an, imagina, esas Euskadi, 1983an Donostia hiria eta 1988an Ignacio Aldekoa. Tartean, lehenengo poesia liburua argitaratu zuen. 1984an izan zen hori, Susa argitaletxearekin. Kea, behe lainopean bezala. Zetorrenaren iragarle gizagian, izan ere, dirutxoa bildu eta estolderia lainotxua duen New Yorkera egin zuen bidaia. Bertan, bolada bat eman ondoren, hainbat lan ekarri zituen besapean, baita prentsarako idatziak baita ere. 2000 urtean argitaratu zuen Piano gainean gozaltzen. 80. hamarkadan, erdialdera, 1984an, Paulo Bentxakurrak kaleratu zuen Ereinekin. Eta horren urtean, 1985an, radiobiografiak Elkarrekin. Haien ondoren kaleratu zuen lehen eleberria, Belauna Jazz, 1986an. Geroago, beste 3 eleberri kaleratu ditu Kanok, Pasaia Blues, Belarren Ahoa, eta handik urte batzuetara, 2012an, Twist. Azken bi horiekin eta 2014an kaleratu zuen orkestra Lurtarrarekin Euskadi Literatur Saria eskuratu du. Hau da, 3 aldiz eskuratu du sare hori. Tartean, bestelako lanak ere egin ditu. 2001an kaleratu zuen bigarren poesia liburua, Norbait dabil zute eskaileretan, eta genero desberdinak jorratu ditu, esate baterako, Ipuinak, telefono kaiolatua edo Neguko zirkua, eta Beti oporretan liburuetan bildu ditu, haur eta gazte literatura idatzi du baita ere, eta ilustrazioarekin ere lan egin du. Komiki egintzan, zein liburu ilustratuetan, elkarlanean. Sabiroi aldizkarian, edota Tigre batekin bizi, Maite Gurrutxagarekin batera. Gidoiak idatzi ditu baita ere, telesaiak, eta film laburren bat edo beste, eta bestiak. Lutopet, Peti, Tempora, luzea da zerrenda. Itzulpenei dagokionez, Kanok euskaratuak dira, besteak beste Paul Austerren Kristalesko hiria novela grafikoa, eta Ginsbergen Ulua poema. Oso kontalari desberdina zara, zeuk nahi duzuna kontatzen duzunean, edota enkarguz kontatzen duzunean, da enkargu deitzen diet, dauzkazun 11 talde proiektu hoiei, dela musikari batekin, dela kantari batekin, antzerki munduko jendearekin, zinekoarekin. Oso kontalari desberdina bihurtzen zara? Segurazki besteekin lara egiten duzunean medium-ago zara. Konsiderazioa da, norrekin ari naiz lanean, ezagutzen dut, askotan laguna da. Orduan, bere ahulguneak edo bere indarguneak ezagutu ditzaket, bere espektatiba. Zergatik deitu dit niri enkargu hau egiteko. Eta horren arabera, eta berak eman didan materialaren arabera lana egiten dut. Nik ezingo nuke idatzi inolaz ere kantu letra bera, nizer dakit, Mursegorentzako edo Javier Muguruzarentzako. Bakoitza ezagutzen dut, eta bakoitzaren ahalmenak eta gogoak eta estiloak, eta horren arabera pixkat ni medium bezala jartzen naiz erdian. Jada berak badaukan zerbaiten garapenean laguntzen saiatuz, eta, bueno, nire ukitutxoa sartu badezaket ongi. Definitu duzu zure burua hitz hornitzaile bezala. Idazlea naiz eta hitz hornitzailea. Bai, hori lasaitasun, idazle bokazioan aldetik hasieran esaten duzu, bizi ahalko dut edo ontatik, edo ez, zalantza asko dauzkazu. Eta gero niretzat oso lasaigarria izan zen jabetzea apur bat errama eskainezkeo leku guztien, persona guztien eta egoera guztien atzean dagoela testua. Jende guztia behar du testua. Edo gidoi bat, jende guztia, jende gehienak, ez, behar du. Politikariak beharko du, norbait, diskursoak idatzi dezazkion, kantaria beharko du zerbait, askotan kantarientzako buruko mina handia da, beraiek buruaren beste alde batekin funtzionatzen dute. Orduan, jabetzea horretaz, literaturaren berriro ere periferiatik bizi naiteke, espada niko buruan, 18 urtean euskanean buruan nuen horretatik. Ez dakit 18 urtetan buruan zeneukan Pariserako bidaia sustituitu hau zen nuen Nueva Yorkera egindakoarekin, eta hango egonaldiarekin. Ze izan zen Nueva Yorko egonaldia? Izan zen haustura bat, edo esatea, 5 urte pasa ditu zuzenbidea ikasten, gizarteari zor nion zerbait egingo banu bezala, sensazio badakit oso absurdo dela gaur egun begiratuta, baina nolabait nire kartzela zigorra beten nuen, zuzenbideko penalean, eta gero nahi nuen, nila orduan idazle izan nahi nuen, eta
zerbait argitaratu nuen, eta New York izan zen, urtebete esateko ia zer den benetan egun osoz, jornada osoko idazle izatea, ez. Gustatu zitzaidan, baina egia da urte hura ez dela errepikatu, hau da, egoera hartan, ideal hartan egotea, urtebete gogoak ematen zizuna idazten, edo ez idazten, edo basiatzen, edo kontzertuetara joaten, eta bat. Ni berez zine zuzendaria izan da nuen, garai hartan, ni joan nintzen Nueva Yorkera, Koldo Almandoz Nueva Yorken izan berri zelako, eta handik etorri zen da, Koldo Almandozek, oraindik ordea, egon nunbait, eman zidan bere zine eskolako programa eta katalogoa eta inskripzio horria. Eta azkenean ez nuen indarrik bildu, bai New Yorkera joateko, baina ez zine eskolara apuntatzeko, ez. Eta horre, zinegile txar bat gutxiago eta idazle txar bat gehiago sortu zen, nolabait. Egonaldi hartaz aparte, egokitu zaizu batetik bestera munduan ibiltzea, gehienetan euskal idazleen ordezkari bezala, nahizu zeure izenez eta zeure lan joan, seguro batetik bestera ibiltzen zarenean, beti egokituko zaizula eta euskal literatura, eta euskal gatazka, eta euskal guztia buruzko erantzunak ematea. Saihestezina da, azkenean, eta batez ere hizkuntza, ez? Gu joaten garen lekuetan, gure hizkuntzaren ordezkari gara, nahi eta nahi ez. Oso komplikatu egiten zait, testu inguru bat irudikatzea, emagun Indian edo Mexikon edo berdin zain non norbere hizkuntzari buruz, kasu honetan euskerari buruz, ez duten galdetzen edo ez duzun zer horrek hitz egiten edo... Eta gatazkarekin berdina gertatzen da, ez? Gatazka indarkeriak ematen duena da, gauza beraren inguruan ari gara bueltaka, baina indarkeriak, naiz eta modu itxusi batean, ematen dizu berez munduan ez dagokizun zentralidade bat. Eta indarkeria desagertzen edo ikusgarritasun bat nahi baduzu. Eta hori desagertzen denean, zure ikusgarritasuna ere desagertzen da, lausotzen da. Oso gogorra eta politikoki ez zuzena da hori esatea, baina horrela da. Eta momentu horretan gaude orain, ezta? Horregatik idatzen duzu, badazpadatu ez? Ez dakit, nik uste twistena aspalditik datorren zera bat dala, ez? Hor, uste gaiek eta topiko bada, baina askotan inposatu egiten zaizkizu, ez? Edo buruan bueltaka dauden kabila egiten dizuten historia horiek urtetan beraiek agintzen dute. Ez daukate analizatua zergatik idatzi nuen twist, ez? Bai gogoan daukat, nola Laser Zabala kasua atera zenean ni zuzenbide ikasle nintzen, eta orduan sortu zen. Ja, eta urte askotan baina lozorroan egon dien historia horiek dira gero merezi dutenak, ez? Eta gaur egun hori lujo handia da, esatea proiektu hau da, duela 15-20 urte sortutako zerbaiten emaitza. Eta nola saltzen duzu hori, da nola saltzen diozu gizarteari, edo... Ez, nik behar ditut 10 urte, utzen ezazue pakean 10 urtez. Claro, hori ez dakit 20 mendeko idazleek egin zezaketen, behar bada ez da ere, ez. Baina gaur egungo zurrunbiloan oso komplikatu da. Saltzen diozu gizarteari, espresio erabili duzu, euskal gizarteari, ulertu dut hor, baina ez dakit merezi duen saltza horretan sartzea, baina ez dut inpresioa daukazu twist idatzi aurretik existitzen zuen, idazle batek existitzen duela ondoren beste gizarte batzuentzat eta konkretuki espainolarentzat. Ez dakit, momentu batean... Edo ajola zaizu, edo bat ere ez. Espejismo kontu bat gerta daiteke, ez? Baina esango nuke nire lekua behintzat naturala, nire irakurlegoa euskalduna da. Eta hori da ez nahi edo ez nahi empirikoki frogatu daiteken zerbait da, ezta? Eta konturatzen naiz, interesak non dauden eta nun dagoen harrera bero bat, eta horren hori pixka bat mugitzen bazara berehala ikusten duzu, ez? Naturala den bezala. Idazle bat da bere gizartean eta bere hizkuntzan. Hortik aurrera beste guztia uste dut akzidentalagoa dela. Asko edo gehiegi setatu gara igual itzulpena eta kanpora atera eta hori derrigorrezkoa da, ez? Baina ez dut uste gure lanaren zeregin garrantzitsuena horri begira edo hori pentsatzen egotea denik, ez? Horretarako badauzkagu itzultzaile oso onak eta hori da teoria, gero hemen bi hizkuntzatan funtzionatzen dugu normalean gehienok, ez da? Eta euskal gizartean ere badago euskal hiztuna ez den
komunidade bat, eta horrekiko harremana kontraesankarragoa da, ez? Hemengo askorentzat, segureski hasi zinen existitzen gaztelerara itzuli zintuztenean. Bai, hor badago igogailuko sindromea deitzen dio dana, eta da urte askotan jendea badakizu idazlea zarela eta zure auzoan esaten dizute, izepena ez zaude gaztelaniara itzulita, beraz nire seme-alabek irakurriko zaituzte edo irakurtzen zaituzte eskolan edo hau eta beste, ez da. Eta gero iristen da itzulpena eta itzulpenaren unetik aurrera isiltasuna nagusitzen da igogailuan. Ja ez daukate aitzakiarik zu irakurtzeko, edo behar bada okerragoa dena irakurri zaituzte eta ez zaie bat ere gustatu egin duzuna. Eta batzuetan itzulpena ez da onerako, alegia ez. Zer da rekonozimendua euskal idazle batentzat? Ba ez dakit, behar bada izango da 20 literatur txokoetara joatea. Ez dakit, hori izan daiteke ez, zera bat, hori fenomeno berria da. Gu hasi ginenean etzeko literatur solasaldi bakar bat ere, ez zaigun burutik pasa ere egiten hori existitu zitekeenik. Eta horregatik elkartu ginen gu, ez? Eukitzeko gure antzeko erokeria harrikada zeukan jendea. Eta orain konturatzen zara harrikada berarekin jende asko dagoela hortzear, ez hori. Eta, batzuetan on the road ibiltzea horrela errepidea batetik bestera, bada estimazio bat edo irritazio bat eragin duzun seinale, eta horregatik deitzen dizute eta konpartitzen dituzte normalean beraien bizitza irakurleek, eta hori izan daiteke. Esperientzia honen dira? Bai, egia da momentu batetik aurrera errepikatzen direla konstanteak, ez? Ja, hasieran bizi duzu olako jakin minez, eta gero ja bihurtzen da ratifikazio bat, ez? Eta badakite hasiera gustatu zaiela, bukaera ez zaiela gustatu, eta gainera sartu orduko adibinazio, espekulazio ariketa bat egiten duzu inguruko jendearekin pentsatuz honi ez zaio bat ere gustatu, horri bai, eta jolas horretara jolastu zaitezke. Gaua da kanpoan, gaua izatea merezi du. Lurraren erraietan beti da gaua, satorren ordua da satorraren domeinuetan. Axola dio ezer, egun argiak lurpean bizi denari, ez gehiegi. Bat eginda zaude aspaldi honetan lurrarekin, eta batere ez mugitzea zenukela onena, iruditu zaizu hasieran. Zure erraiak eta lurrarenak, errai berak ez dira ba, ahots teluriko batek diotsu. Abandonatu zeure ezurrak betiko, ze arraio. Ez aldira ezurrak danbor jotzailearentzako makilak, txirularientzat txirulak. Hainbesteko atxikimendua diezu honezkero, timbala kolpatzeko ere nekez balio lezaketen umero pareari eta tibia horiei. Nola egongo zara etzanean baino hobeto. Lo egin ezinik, dabiltzan milaka gizaki kezkatu ados egongo dira honetan. Lo zauden orduak dira honenak. Baina hainbeste urte mugitu gabe egoteak ezin du ona izan. Inurriturik dituzu gorputz adarrak dantzatu nahi zenituzke, atzpuntak apur bat esnarazi. Ahal banitu, atzetako ezurrak bere loturetatik aska eta haiek kraskatuz, ostera ere kateatu. Matrai ezurren ordez, aginlariak moldea ateratzeko erabili ohi duen igeltsua ote duzun sentipena. Begiak zabaldu ere kostata, zure artean, etzuan oso arteza baltsamatu ninduen morroia. Lurra baino zikuago den hauts zuri batek hartua dizu, garunaren parte bat. Desmemoria, magnesioa karea. Zenbat denbora behar du gorpu batek usteltzeko? 6? 8, 10 urte? Antropologo forentseak diotenez, ezetasunaren arabera. Proba egin nahi, akabatu katu bat eta utzi leioko freskuran, ea. Ezin ezer oroitu. Zuri duzu burua. Tabula rasa egin balizute bezala. Baina hain arrasekoa ere ez da izango buru garbiketa. Argitxo bat bada tunelaren amaieran. Pospoloari horixe hartu atzartean eta tira matazari apurka. Hain fina den harino atzeman ezin hori desegin ez dakizun kontu handiz. Zerbait gogoratzen duzu bai. Esaldiak eraikitzeko eta hitzak lotzeko gai zara. Sintaxia zara. Gramatika hutsa. Nortasunik gabeko hitz saldoa. Laster, berreskuratuko duzu berriz ere memoria. Amnesia handi xamar bat besterik ez da. Kolperen bat jasoko zenuen auskalo. Nagiak kendu behar dituzu.
esnatu berriaren aje trumoitsua usatu. Tekila mozkorraldi baten bestondo bortitza. Tekila edo zena zela, duela 20 urte edaten zenuen pozoi destilatua. Ez, dagoeneko jabetu zara horretaz. Zurea ez da, belarretatik altxatu, praketako belarrizpiek astindu, eta bidez edorrean gora, xarmengarria zira, txistuka jarraitzea bezain erraza izango. Kosta behartzaizu ederki, kanpora irtetea. Nola liteke Euskal Herriko irakurle talde gehien bisitatzen dituen idazleak gidabaimenik ez izatea oraindik? Nola eramaten da hori hain garraio publiko garatua daukagun herri honetan? Horren, reivindikazio sutsu bat egiteko modu bat da, behar bada, ez? Egunen batean idatzi beharko dut hori, Euskal Garraio Publikoaren liburu zuria, edo horrelako zerbait. Nik uste dut, behar bada egunen batean, ez dut esperantza galdu, idatzeko baimena aterako ote dudan, baina beldur naiz nire idazkera aldatu egingo ote den. Eta horrek pixka bat atera zen. Orduan, behar bada, ideien eta almazena idortzen denean, orduan nire reakzioa izango da gida baimena ateratzen. Arkaitz, nola tratatzen dituzu zure gana inguratzen diren idazle berriak? Ez dut esan nahi tratu pertsonala baizik, seguru zuk zenbat argitaratu duzun eta zer ikusita lehendabiziko aldiz plazara irten baino lehen zure iritzi eske, zure aholku eske inguratzen zaizula bat baino gehiago. Behar bada, baina jende asko bizan nahi du oraindik idazle eta batez ere argitaratu nahi du. Zer esaten diezu? Niretzat misterio eder bada, oraindik 20 urteko jendeak idazle izan nahi izatea. Nolabait esperantza ematen dit, intrigatu egiten nau. Lehenbizi gehiago intrigatzen nau esperantza eman baino, egia esan. Baina, behar bada gure behar bat da, zerbait genetikoa dago. Eta ni izan nintzen idazleari asko lagundu zioten hainbat editorek eta hainbat idazleek, eta hortan saiatzen naiz, ni ere nire txikian lagungarri izaten edo konturatzen zea askotan e-mail bat ematea argitaletxe batekoa edo irakurketa batean 2 gomendio ematea oso mesedegarria izan daitekeela behar bada literatur sistema ezagutzen ez duen edo iristen ari den idazle batentzat. Eta zuri lagundu izan zizuten? Niri asko lagundu zidaten, bai. Nik uste gure belaunaldia privilegiatua izan zela. Gero konturatzen zera, kanpoko esperientzia eta kanpoko editoreak ezagutzen dituzunean, konturatzen zara hemen daukagunaz. Ni 18-19 urterekin hartu ninduten argitaletxe guztietan, goratzen naiz Ereinen hemendik oso gertu Angel Ertxundirekin nola egon nintzen, eta niretzako beti oso abegi honez, ez? Eta goratzen naiz Andul Ertxundik ez daki bera gogoratuko den, erakutsi zidala lehenbizi literatura zerbait hitz egin eta gero almazenera jaitsi ginen, eta erakutsi zidan Ereingo estoka, orduan saldugabeko liburuak. Eta gogoan dut, Indiana Jonesen pelikula hortan bukaeran bezala, arkaren kutxa guztiak eta altxor guztiak zeuden almazen horren antzeko zerbait bezala geratu zitzaidan buruan, holako mekano apalategiz betetako pabiloi handi bat seguru etzena hain handia, baina nire buruan da Indiana Jones filmekoa bezala, eta oso modu sutilean adierazi zidan, kontuz arriskua daukazu hemen bukatzeko, bere liburuetako batzuk ere hemen daude. Hasierarako aholku ona da, Oso ona. Lagundu dizutenen artean editoreak aipatu dituzu, eta seguru aski, eta elegantzia handiz Erein aipatu duzu, baina izan da editore bat zure bide lagun, eta amaitu da ziklo hori momentu honetan. Umezurtz? Ez dakit amaitu den, nik uste dut Korkak oso negozio txarra egin duela argitaletxeko editore lana utzita, ze orain autorek persegitzen dute bere bizitza zibila eta personalean, bere originalak emateko, nahi badakin ja ez zarela editore, baina hala ere. Nik uste dute, baita ere polita dela idazle berriekin harremana izatea ederra den bezala, ederra izango dela baita ere Leirerekin orain harreman berri bat hastea, editore, harreman pertsonalak bezalakoak dira editoreekin, konfiantza bat behar da, afinidade batzuk, eta hori landu egiten da urteekin. Batetik umezurtz, baina bestalde gogotsu ere banago. Familia berria eraikitzeko. Jarraitzen duzu, jarraitzen du zure amets izaten oraindik literaturatik bizitzeak? Edo idaztetik bizitzearekin konformatuko zara?
nik uste konformatzen naizela idaztetik bizitzearekin. Hau da, batzutan zaila da neurria hartzea, ez? Edo esango zenuke, bueno, hartuko nituzke hilabete batzuek emailik erantzun gabe, adibidez, ez? Horretara ausartzeak nire esku dago. Baina bada bertigoa ematen duen zerbait, ez? Erantzun gailu automatikoa jartzea emailetan. Horren tamaina bai aldatuko nuke behar bada, ez? Proportzioa. Baina bestela iruditzen zait idazle sozialagoa izate hau gustatzen zaidala. Hau da, neronen obsesioetan katiatuta egon beharrean beti besteen obsesioekin obsesionatzen ikasi eta nire obsesioak obsesio mutante bihurtzea Askoz ere kateatu. askoz ere interesgarriagoa da, ez? Eta behar bada hori da nik irudikatzen nuenetik aldatu dena. Idazlea bilakatzea bakean utz zaitzaten, hori zen ere nahia 18 urterekin. Eta pixka isolatzea eta modu bakarti batean inkluso bizitzea. Eta orain ez nuen irudikatzen ni hain simpatikoa izango nintzenik. Zer egiten ari gara gaizki orokorrean edo nor ari da gauza gaizki egiten hainbeste talentu dagoen herri batean, proportzionalki uste dut objektiboki esan litekeela, hainbeste talentu dagoen herri batean, talentu horren emaitzek beharko luketen edo amestuko genukeen oihartzunik izan ez dezan. Lehen esaten genuen, uste dut batetik gizartea aldatu dela eta behar bada gure parametroak garai bateko ardatzetan daude eta orain ardatzak beste batzuk dira. Jarraitzen dugu eta unibertsitate ikerketan eta gure eta leku guztietan sailkapen batzuekin, sormen lanei dagokionez edo ez. Eta orain sortzaileak diferenteak dira, beraien soslaiak diferenteak dira, gizarteak eskatzen duena diferentea da, gure pixkat kritika egin beharko genuke batzuetan, ez? Edo geure gremioarei bakarrik interesatzen zaizkion gai edo eztabaida batzuetan ez ote dugun indar gehiegi jartzen, eta aldiz beste batzuetan gutxiegi, ez? Gure impulso naturala bai, baina kanpotik eskatzen dena ere aintzakotzat hartu beharko litzateke batzuetan gehiago. Eta gero badago, kulturaren eta hizkuntzaren gaurko hitza da, zentralidaderik eza, ez? Ez eukitzea egunero topo egiten dugun bezala, kirolarekin, eguraldiarekin eta politikarekin nahi eta nahi ez, bilatu nahi duenak badaki nora jo, kultura edo euskal kulturaren bila. Ez da hori gure arazoa. Gure arazoa da nahi edo ez nahi egunero kulturarekin eta zehazki euskal kulturarekin topo egitea jendeak egunero eta ohitzea horretara, ez? Ekosistema horretara. Eta ekosistema hori baita ere modu batera babestea, inkluso lege bidez, ez esango nuke. Hau da, arazoa ez da euskal musikarik ez denik egiten, baizik eta euskal musika ez duzula sekula entzungo zara batean, edo ez dakit non, ez? Edo supermerkatu batean. Eta hor dago borrokan ere ustez, hori landu behar da askoz ere gehiago. Sortzea, bat ere ahaleginik egin gabe kultura ikusgarri den ekosistema bat. Gero jendeak hautatuko du, edo ez, gehienek ez dute hautatuko. Baina mintzat, existentzia eta bisibilitatea garbi geratuko da, eta norbaitzuk erabakiko dute hor badutela zerbait interesgarria, orain arte ezagutzen ez dutena. Ezagutzen duzuna maite duzu. Eta ez baduzu ezagutzen, existitzen denik ere, ez dago aukerarik maitasun harreman hori garatzen. Zuzago saltzen duzu egun erain politikoki zuzena izateko? Politikoki zuzena izaten ari naiz? Bai. Ez dakit Inditexekoek berdin pentsatuko duten, beti bezala, gure zentralidade edo periferia, segun ze politikoki zuzentasuna ari zaren. Nire droga nagusia eta bakarra jengibrea badakizu, publikoa da, goizero. Horrek ematen duzu, oreka. 19 urterekin hasi zen ura baino idazle hobea zara orain arkaitz. Bai, baina nahiago dut ez berri irakurri 19 urte nituenean idazten nuena, ze batzuetan sorpresa desatseginak hartuko ditut bi zentzutan, edo hartu izan ditut, edo hartzen ditut, ez? Batetik, hau ere idatzi nuen nola idatzi nuen hau, ez? Alegia, edo bestela, ez diat hainbesteko hobekuntzarik izan, ez? Hori, sensazio bikoitz hori badago, edo baita ere konturatzea gaiak. Eta zure lehenbiziko liburuan edo bigarrenean dauden gaiak, gai horiek persegitzen zaituztela 25 urte beranduago, ez? Pixka bat bada koherentzia desolagarri xamar bat, ez?
nolabait formateatuta bageunde bezala, ez? Eta horren kontra burrukatzeko behar bada ona da, lehen aipatzen genuen enkarguetara lerratzea tarteka edo besteekin lan egitea, besoz beso hori. Hori lagungarri zaizu zure idazle Pentsatu nahi du, bai, ez hori komeni zait pentsatzea. Ze ematen dizu? Beste batzuen obsesioa eta lehen aipatu duzun hori? Lanerako modua ere ikustea, ez? Bakoitzaren lanerako modua zein den, beti ikasten da, espioitza egiteko modu bat ere bada, ez? Edo irakurtzen dituzu originalak beste inor baino lehenago, kolegek bidaltzen dizkizuten zeak irakurtzeak. Nik ulertzen dudan idazle mota hori da, ez da bakarrik bere idazlea buhardilatua ditzen niona lehen, ez? Polita da, baina gero mundura jaistea ere ondo dago, ez? Baina seguru izango dituzula momentu desatseginak ere, halako esperientzietan ere. Ez dakit horietan obsesionatzen zaren edo ihes egiten uzten diezun. Ez dira hainbeste izan, esango nuke nolabait beti dagoela elkar ulertze minimo bat, ez? Batzuetan hobea da harremana, beste batzuetan ez, batzuetan harremana pertsonala da eta profesionala, beste batzuetan soilik profesionala. Uste dut idazle mutantea, nik asko aipatzen dudan figura da, gaur egungo idazlearen mutazio horretan ona dela lana egitea besteekin, besteentzat, esango nuke. Mutazio lan horretan hurrengoan egokituko zaizu aulkiz aldatu eta parez pare Katixa Agirrerekin kontu kontari aritzea. Nahiko nuke nik galdera bat itea Katixari. Eta pixka bat nire obsesioen aritik. Galdetu nahiko nuke zu galdetzea nire izenean ea ze su falta zaigun euskal literaturaren habitata ez dakit erakargarria, baina gutxienez bizigarria izan dadin. Galdetuko diozu? Galdetuko diot, ez zuk bezain ongi formulatuta ziur, baina saiatuko naiz bai. Eskerrik asko. Mila esker zuria. Katearen erdialdera heltzen ari gara, apurka-apurka, gaurkoan elkarrizketa egin dio Arantxa Iturbek Arkaitzkanori. Hurrengo manaldian, Arkaitzkano sartuko da elkarrizketatzaileen paperean, eta galderak Katixa Agirreri egingo dizkio. Ekarriko du saio honetako beste galderaren bat, baina hori entzun eta ikusi ahal izango duzue booktegi.eus webgunean.